nik aurkeztu nuen proiektua zen Txiarregi gaztetan euskara ikasteko prozesua berean nola izan zen. Eta, bergara interesatu zen, eta egia esan deskubritu dut zelako garrantzia izan zuen Euskaltzaindiako biltzarra eta horren atzean mugitu zen, konspiratu zen guztia, eta baita ere, huts egin zuen, horren kontrako saiakera bat, gaur egon zen gatazka aztertu dut. Lako proiektu batean parte hartzea sekulako pagotxa izan da eta kriston aukera, ez? Batetik baldintza ezin hobeak daudelako sortzaile bezala, nolabait zuk landu nahi duzun gai bat hartzeko eta horren inguruan aritzeko, zure egunerokotasunetik ateri eta bertze kontestu batean sormen lan bat egiteko eta gainera bertako komunidadearekin lotuta eta errotuta, ez? Niretzat hori izugarri polita izan da. Nik uste dute Geureti sortuak bekak aukera paragabea eskaintze dizu bestela sortzeko. Alegia, babesgunetik irten, eta babesgunea da zeuretzeko maila eta ordenadoria, eta toki batera tortzen zara, eta toki horretan, toki ez ezagun batea tortzen zara, hor daude pertsonak, harremanak, tokia bera, horre guztiak nolabait baldintzatuko zaitxu sormen prozesuan, sormen lanean. Nik asmoeloken baso guztiaketan inguruan edo apur bat monokultibo horren pinuen eta landaketen apur bat horren kontraen eta bertako basoan inguruko apologiaen edo horren garrantzia azpimarratzeko, ez? Orduan, eta hori apur bat pertsonaia mitologikoekin lotuta. Aldian lagundu zian, gertakari hau beste ikuspegi batetik ezagutzeko, bertako herritarrekin beraiek jasotako informazioa ere partekatzen, ezagutzen eta beraien iritziak ezagutzen. Orduan gertakaria beste ikuspegi batetik ezagutzeko baliagarria suertatu egin zait, herriak ere sakonago eta hobeto ezagutzeko baliagarria ere eta bide batez ere dinamika honetan parte hartu duten beste komikilariekin tarteak partekatzeko aukera izan dut. Nik uste dut Geureti sortuak beka oso kompletoa dela, oso ondo dagoela antolatuta, egonaldia, gero idatzi, gero lana argitaratu eta gero gainera egindako aurkeztu. Eta hori bai da ixteko modu oso polita, berriz herrira bueltatzea, berriro haiekin egotea, egindako lana aurkeztea eta esperientzia oso polita eta errepikatzeko modukoa. Polita izan da ikustea jendea nola gerturatu den, ze galdera motak egiten zizkiguten, esperientziaren inguruan, kontakizunei buruz eta egia esan da oso feedback politak jaso ditugu. Eta oso ederra izan da herrien jarrera ere bai, harrera. Sorkuntzari dagokionez, sorkuntza eszenikoari dagokionez, ideia da plaza edo espazio publikoaren inguruko hausnarketa bat egitea. Nik uste dut interesgarria dela aukera hau izatea bitartekaritzaren medioa, aztertzeko pixka bat zer gertatzen ari den gure plazetan eta nolabait espazio publikoan, ez? Herritarren beharra dut, haien oroitzapenak biltzea da nire asmoa, haien gana joatea eta haiek ze oroitzapen duten herrian eta alba da. Nire iduriko zuhaitza edo arbola pixka eta astua dugu, ez? Gure mundu honetan berak duen garrantzia eta arbolarekin bakoitzak dugun harreman berezia, horren bila noa.
zeren izakiak dira bizidunak, eta ez diegu kasu handirik egiten. Eski da ikustea pinudita sartu den hemen errentagarria izateko, baina bertako zuhaitzari lekuak kendu zaio. Eukaliptun relatue, zelan heldu zen, zeitxik heldu zen, zelan implanta zen, zelan emon zen basuen aldaketa hori, adibidez gure adinekuak ez du bizi izan hori, guk eukaliptuk ez duz beti, orduen aldaketa hori interesatezazten ikustie, eta gero apurbet hausnartzie gaur egungo krisi hori dakuna eukaliptugaz, bera oso landare ekoizlea da, oso produktibue da, bai horrek galera bat sortzen dauz gure gizartien, gure basuetan, gure basagintza ereduetan, eta sobretodo ez dago egonkortasunik bermatzen. Dauen gatazka guzti hori antzerki baten txertatzi. Euskalduntasunari buruz hitz egin dugu, euskal erruari buruz, euskal irriari buruz, euskal identitatearen eraikuntza horretan bakoitzak daukan pertzepzio barne gatazka, irribarre hoiei guztiei buruz. Nik udalbiltzarena iruditzen zait 10 ezin dut esan, porque 10 ja perfekziotik kendu naiz, eta 10 ez dago, ez? Baina uste 9,9 dela, norbaiti okurritzia hau behartzala Euskal Herrian, sortzaileak bildu euskalgintzatik eta sorkuntzatik, arte eszeniko edo komikian edo ikusentzunezkoan, eta ematea erraztasun hauek, herri baten kokatza hori guretzako dela oraindik ere sorkuntza areago eramateko aukera bat, eta noski infrastrukturak, ekonomikoak, profesionalekin lan egin ahal izateko, eta gero emanaldiak, ez da holako borobiltasun bat, ez daudela aukera asko horrelakoak. Herrize oso erlazionatuta dagoela hiru zenbakizegaz. Dauzelako lehen zielako hiru parrokia, hiru erreka hartien dagoelako, hiru erreka zinguratuta dagoelako Herrize, hiru zubi, hiru auzo, eta nostaki gupe triangulo hori zeuzelan, uste dugu, gure kontakizunen ardatza zenbaki hori zeuzelan izetia gabiz pentsaten. Hori, egin duena posturako agian formatu hau edo igual pizkat labur geratu dela, ez? Eta igual hori, baina gana positiboa dela, olako behialdizak ez dutia, ez? Ez dakit, idea bateri forma emon eta lan neurrizea, ez du inguru bateaz erlazionatzeko, ez? Lanari dagokionez, suizidio batek ingurukoen errutinarengan sortzen dituen zartatze horiek biltzea da, baina ez melodramatik edo, baizik eta arazo sozial bate dauzkan aurpegi guztiei erantzutea, eta hori errutinetan txertatzea hiru pertsonaien bidez. Nola aldatzen diren ez hilden pertsonaien bizia, baizik eta ingurukoena eta zer gertatzen den halako kasuetan, hutsune batek gainontzekoetan sortzeituen hutsunei begiratzea, izanen zen hasiera batean ideia, baina hala ere egin behar dut, inguru ezagutu eta beraz ona moldatu. Azken batean handantza, nire kasuan behintzat ikusten dut zubi bat bezalaxe. Hain zuzen ere hemen usurbilen, herrioak, Oria ibaiak, alegia, dauka garrantzia handia eta zubiek ere bai. Orduan komikia konturatu naiz dela zubi bat. Zubi horrek ditu hiru zutabe, ondarea, bestetik bizipenak eta azkenik oroitzapenak. Gai zentrala esango nuke dela, nolabait gaur egun herri txikietan disidentzia sexuala edo heteroaraua inguruko bizipenak zein dian arakatzea. Nire baitan badago interes bat gaur egun heteroarautik kanpo
edo bazterretan harremanak eraiki nahi ditugun pertsona eta kolektibuek, nola bizitzen den herri txikietan edo gure ingurutan errotzia eta deserrotzia eta ze gatazka dauden hor, armairuakin, komunitatea eraikitzak orduan, sexualitateakin, baita ere genero arauak apurtzeakin. Nekin zerbait desagertuko zela, baina egiten ze gertatuko zen eta ze personeiak, hasieko personei finko batetik aparte nekin ze gertatuko zen, eta dena izan da hango bizipenetan oinarritua, eta uste dut, niri interesgarri zait hori egitea, ez? Ara joan eta han bizitzen unakin handikan gauzak hartu eta horrekin puzle bat osatu eta historia bat osatzea, eta uste dut aberasgarri izan dela. Niretzako sortzaile bezala bentsada. Proiektua aurkeztu nuenean mugen inguruan, egia esan da enekien ona etorriko nintzenik, Herriberara etorriko nintzenik. Orduan, baneukan hor mugarekin obsesiotxoa edo kontzeptu horrekin obsesioa. Muga aipatzen nienean, segituan jendeak esaten zuen, bai, hemen muga asko daude. Jendeak gehien bat esaten zuen, Ebro hor dagoelako, muga bat markatzen duelako beste herrialde o beste lurralde batekin, baina gero jendea ere konturatzen zen, zeudela bestelako muga batzuk ez zirenak hainbeste lurraldearenak edo muga politikoak, baizik bazirela ere jendearen arteko mugak eta batez ere hizkuntzaren ingurukoak. Egonaldia nik uste dut itzela izan da. Ez bakarrik herria ezagutzeko eta kokapenak bilatzeko, baizik eta historia idazteko. Zer nik uste dut nire historia ez luke horrela izango egonaldi gabe. Bi herrin arteko diferentzia. Iritze zait, gero ez diala hain ezberdinak ere, baina batek usiet Tolosara begira edo Tolosa edo Donostira begira, eta bestea Iruñara begira gehiago orduan. Bi herri alkarri ondoan, baina nola baitere, nora begiratzen dute alkarri bizkarra eman da bezala ikusi ditut. Galdetu etenean eta, hemen jendeak bertakoak esan diate, gare baten harreman handia zegoen bi herrien artean, baina gaur egon harresia handi bat jarriet bi herrien artean, eta hortik abiatzen da harresi hortan abiatzen da nire kolitea. Mutrikura iritzi ezkero, erdigunean, hangoian, beti egiten da deigarri Damian Txurrukaren irudia. Lehenengo inpresioa edo bihozka da ari buruzko zerbait idaztea izan liteke edonorentzat. Nik ere hori kontakizunaren barruan sartu dut. Olako lanetan laburmetraien eta zineman aritzeko diru laguntzak ukaitea oso baiko jada eta izugarri laguntzen du. Baina ez alde hortarik bakarrik, baita ere laguntza, ekoizpenan laguntza. Bada diru alde batetik, baina gero da ere errietan, antzulan eta aiekan nik adibidez ukandudan laguntza, erritarren laguntza eta hori parte hartzeko nola jindiren hainbat jende, hori eskertzekoa da eta oso positiboa niretzat. Orokorrean esan genezake gure proiekturako oso onuragarria izan dela Legution grabatzea, lokalizazio paraje idiliko hauetan, jendearen aldetik baita ere laguntasun asko izan ditugu. Barnean hil